Esan izan da grafikoki Afganistanen egiten diren eraso gehienak, Estatu Batuek egin dituzten eraso gehienak, azkenean botoia sakatu duena militar hori dago, Nevadako edo desertuko kuartel batean, aire kondizionatuarekin, abioi batean joango baliz bezala edo bideo jolas batekin ari baliz bezala, tiratzen du, bueno, han daudenak garrapatu ditu eta bera badijo abokailua jatera. Oain diferentzia da, militar horrek ez duela botoia sakatu behar egizan, baizik eta esan, bueno, ja, eman dizkizuta agindu guztiak, ez? Egintzazu egin behar dezuna, zuaz eta jo.